Ondoez, existentziala eta gizakiak bere izateari zentzua bilatzeko nahia aztertu dituzte artelekun, Xabier Mendigurenek zuzenduta egin duten irakurketa tailerrean. Existentzialismoa korronte filosofiko gisa 20. mendean garatu bada ere, 19. mende bukaeran jadanik baziren norbere existentziaren zentzugabetasunaz, gogo eta egiten eta horren ondorioz ondoeza sentitzen zuten pertsonak. Hainbat faktorek zabaldu zituzten gizakiaren existentziaren gaineko hausnarketetarako bideak, horien artean, erlijioaren sinesmenaren gainberak edota industrializazioak. 19. mendearen erdialdetik hasi eta 20. lehen erdira eta bereziki mendebaldean, gizakiaren deserrotze bat gertatzen da, haren identitatea kolokan ipiniz. Ohitura eta bizimodu aldaketa sakon horrek milioika pertsonarengan eragin zuen ondoeza. Mende horretan aldaketa nabarmen batzuk izan zirela gizartean. Horregatik ez da harritzekoa, agertzen diren pertsonaia gehienak badute zerbait funtzionario izatearekin, hiri handietan bizitzearekin, eta hor gertatzen diren harreman arazoak ere agertzen dira. Beraz, badago halako bat naiz eta Ameriketan gertatu, bestea Rusian gertatu eta bestea agian Pragan edo gertatu, oro har badago zerbait komuna dena hor. Irakurketa tailer honetan irakurri dituzte 4 autore eta 5 lan, guztiak literatura modernoaren goren-gorenean egon diren obrak eta existentzialismoaren abia puntu kontsideratu daitezkeenak. Irakurgaiak honakoak. Nik obra hauek ezagutzen nituen, aurretik, horietako batzuk neuk itzuli nituelako, bereziki Gogolena eta Tolstoirena neuk itzuli nituen, errusieratik, oindala ja 20 urte, eta ezagutzen nituen da oso interesgarriak iruditu zitzaizkidan. Gero, Barthelbyren kasuan berriz, nik ez nuen itzuli, baina ezagutzen nuen, eta banekin ere, obra horrek ere bazeukala zerikusia bai Kafkaren munduarekin eta baita nolabaiteko Gogolen munduarekin eta funtzionario munduarekin eta zentzua galtzen ari zen bizimodu batekin. Azkenean ondoeza hori dator ordura arteko bizimodu tradizionalago edo usadiozko baten aldaketatik. Hau gertatzen da hiri handietan. Hau ez da gertatzen landa giroan o basarri giroko bizimodu tradizionalean, baizik ia gizarte aldaketa baten barruan, nolabait industrialismoari lotua zegoen gizarte baten aldaketarekin, eta funtzionario, Errusiaren kasuan, zarismoaren mendean egundoko imperioa zegoen, eta hor funtzionario mordoska bat aritzen zen lanean, imperiura nolabait kudeatzen, eta hor zegoen igo nahia, gero eta maila altuago lortu nahia, eta horrek ekartzen zuen pertsonen arteko burruka, eta elkar gehiegi ez estimatzea, eta elkar beti ikustea nolabait erdi arerio modura, edo lehia bizian beti aritze hori, eta Metaforaz, humorez, ironiaz eta simbologiaz betetako testuak mugarri dira mundu literaturan. Testu hauek hizkuntza askotara daude itzulita, testu inguru antzerakoan gertatzen dira eta kezka berberak uzten dituzte agerian. Literatura modernoaren ezaugarri batzuk agertzen dira liburuetan, eta horietako bat zalantzari gabe da, errealitate berri hori, ondoez hori aditzera emateko, bai ezinbestekoa gertatzen da ironiaz baliatu behar izatea, eta batzuetan metafora oso berezi batzuk agertzen dira, eta gertaera nolabait errealitatez kanpoko batzuk, hori Gogolen kasuan oso nabaria da, sudurrarekin gertatzen dena, edo longaina edo kapote batekin gertatzen dena, eta beste kasu batzuetan, Kafkaren kasuan pertsona bat zomorro bihurtzearen fenomenoa dago, oraindik ez dugu ikusi, baina hori hurrengoan ikusiko dugu, eta aldiz Herman Melvillen kasuan, Barthelby izkribatzailearen kasuan, hor pertsona baten portaera guztiz bitxi bat agertzen da kontakizunean. Eta hain da bitxia non ezin dugun ulertu nola izan daiteken pertsona bat horrelako, ezta? Eta inguru guztia gainera aldatzen du pertsona horre bere portaera edo bere jokabidearekin. Iban Ilitzen heriotza
Hau da, segurazko, ikuspuntu batetik begiratuta gertaerarikola normalena esango genukena, pertsona baten gaixotze eta hiltzea adierazten du, baina hemen ere gertatzen da ingurune oso berezi batean, bere ere funtzionarioa da, funtzionarioen mundua agertzen da, eta batez ere ikusten da pertsona hori konturatzen dela heriotzaren aurrean bere bizitzak duen utxaltasunaz, zentzurik ezaz, eta azkeneko momentuan badirudi realitate horri nolabait itzulera bat ematen diola, azkeneko momentuan nolabait bere burua erredimitu egiten duela, eta oso gogo eta argi eta sakon bada bizitzaren zentzuari buruz eta baita heriotzak ekar dezakenari buruz ere bai. Orduan alderdi horretatik guzti badute zerbait komuna, modu batera edo bestera, eta aparte esan beharrik ez da danak direla mundu literaturan gailur bat markatzen duten obrak. Eta gero ikusten da halako anonimato moduko bat gizarte horretan, pertsona nolabait gero eta balio gutxiago dauka, eta Kafkaren kasuan hori metafora harrigarri batera doa, zomorro bihurtzeraino. Gogorra ematen du horrek, baina askotan pertsonak eguneroko bizitzan pixka bat horrela sentitzen dira, horrela bizi dute realitatea, naiz eta fisikoki hori ez gertatu. Beraz, indarra handiko metafora dira, eta nik uste dut alegoria, metafora, simbologia gauza hauedanak oso ondo erabilita daudela, ondo ez hori aditzera emateko. Egia da gero, existentzialismo filosofikoa geroago etorriko dela, hori etorriko da, 20. mendean, eta nahi baduzu, Sartre eta beste Merleau-Ponty eta beste batzuk izan dira horren nolabait teorizatzaileak eta geroago etorri izan, baina nik esango nuke sustraiak behintzat, abia puntua errealitate honetan bat zegoela eta literatura egiten zuten hauek hori nolabait atzeman eta bizi zuten, beraz hori ikusten da obra hau egin dutenengan. Oinarrian giza harremanetan dagoen askotan oztasuna, despertsonalizatzea eta hor sortzen diren bizitzaren zentzuarekiko hainbat galdera, nik uste dut betikoa direla. Gaurko gizartean hori oso nabaria da. Ikusi besterik ez dago gure komunikabidetan, zer ematen zaigun oro har, eta jendeak zer nahi duen nolabait alienatzeko, inibitzeko eta ihes egiteko egunero bizi duen errealitatik. Horregatik, askotan gauza barregarriak eta nolabait pentsatzera bultzatzen ez duten gauzak planteatzen dira. Eta nik uste dut, justo obra hauek hori neurri batean bilatzen dute entretenitzea, barre eragitea, ironia, humoria eta bar, baina aldi berean beste alderdia ere ez dute ukatzen. Beste alderdia ere hor dago, zer pentsatua nahi duenarentzat badago hor material oso interesgarri bat, eta galdetzeko zergatik gertatzen dago.